Gernikalumoko udalak bidebus edo Gernikalumoko gaueko hiri autobus zerbitzu berezia jarriko du martxan. Gababusa, Gernikalumoko San Lorenzo eta Andramari eta San Roke jaietan. Abustuaren amarrean, amalauan, amabostean, amaseian eta amazazpi eta amazortzian eskeniko da zerbitzu berezia. Gaueko amarretan azietago izaldeko zeirak arte. Erabiltzaiek euren nahien arabera eskatu al izango dute gababusa non geratu Gainera, bereziki udalak azimarratu du bakarrik bidaiatzen duten emakumei zuzenduta dagoela eskaera berezi hau. Gernika udala gainera Andra Mari San Roque jaietan erasori gabeko espazioi buruzko informazio gunea jarriko du. Gaueko 12 hasi eta gauerdira dira bitartean. Irati Martinez Agirre Zabala berdintasun eta parte hartze zinegotziak jaietako gababu zerbitzu bereziari buruzko xehetasunak eman dizkigu. Pare lerrotan espikatuko dugu zehaitzik jarri dugun gau busa gerneko jaitzetan. Lehenengo eta izango da, e, lasaitasuna garantizetako, e, eta dakigules eta nahi dugulez jentiek disfruteti e, e, jaizetaz, ba, bueno, e, kotxi ez hartzeko eta bueno, ba, etxera lasaiz joateko jarri dugu gau buza. Eta beste dibe bai da, e, ba, bueno, emakumien, emakumien segurtasuna garantizetako, e, ba, bueno, espezialki bakarrik doazen e, emakumeen e, segurtasuna etzera e, garantizatako eta bebai, honek e, eukingo dau, beste puntu bat e, gehitzeko, ezta? Osa, emakumiek, bakarri dozen emakumiek e, etzera, ba, bueno, ali da bie, eskatu gidaiari, gidaiari, e, ba, bueno, gelditzeko e, eurek bizi dizen e, leku egu baten ondoan edo eurek bizi izen etzien ondoan e, holan, ba, bueno, ba, zerbitzu hori bai ematen dugu, no? aparte e, bueno, segurtasun moduan jartzeko. Horren ba, bueno, enfokie bi arlotati dauka, e, lasaitasuna eta segurtasuna emateko, ba, biztan hori, eta jaizek ba, disfrutetako bierda moduen, raitzik jarri dugu gauza.